asko, zuek itago dira? Bai. Eta zuk izan enarako rotondako eskulturak. Bai. Eta zela burutu zitzaizkizu hori eskulturak itea? Hasieran marrazki asko behar izan ditu, eta gero marrazki horietatik aukeratzen hori. Eta gero gustokoa nola forma horiek zian, gero hasi nintzen pentsatzen gehiago eta lantzen forma horiek. Baina gero horrela ikusteko, oin ikusten dituzuen bezala laguntza asko behar izan dut, ni bakarrikan ezin izan dute hori. Bakarrikan nik diseinatu, marraztu nola nahi nuen, eta gero beste jende batzen laguntzarekin egin izan dugu. Eskultura erraldea da, pisu asko ditu, eta ni bakarrikan ezin dute. Eta zela kartzen duzu kamioiez eta? Kamioi agruakin, eta gero lau mos pertsona laguntzen. Horrela, egiten dira. Baina, garrantzia dauka pentsatzea zer egin. Behin pentsatuta dauka zuenean, hori landu egiten da, eta edonorrek egin dezake zu pentsatuta dauka zuen hori. Eta egun asko izaten pasauzian egiten eskultura? Igual 3-4 hilabete pasan ditu. Pentsatu eta gero materiala ere bildu behar da egiteko. Material hori ez da edozein lekutan egokitzen, beraz materiala edozi behar dezue, gero forma eman material hori, eta horrela lantzen, hor jarri arte. Gero pentsatu behar da leku ere, nahi dezuenan jarri, hor azpian lurra dago eta lurra nahiko eguna da. Beraz egin behar dugu lako zutabe bat, nahiko gogorra zementuarekin eta egin da dago. Eta zela burutu zertzen postamendareko rotonalizia? Hasieran ez nuen bilatu pieza hori jartzeko beste leku egoki samarrekan. Eta gero udaletxekoak nola enkargatu ziaten, eta pentsatzen zuten leku hori aproposa izango ditzakela eskultura jartzeko, eta horrela. Gustatzen zaizu marrazkateko eskulturak itea? Bai, asko. Nizuen adinak inazin nintzen, marrazten. Bai. Beti gustatu izan dut. Marraztea eta koloraztu, gero pintura, beste pintura nota batekin ere hasi nintzen. Horrela. Ikasten, eta ordu asko sartu behar dira. Bai, bakarrikan horrela jaldu eta ez da ikasten. Baina, gustuko baldin badezue, logoa jarritu. Hori da. Eta nondikan etortzen dizkizula ideiak egiteko eskulturak eta? Esan bezeten bezala, hortaz pentsatzen zaudenean idea asko etortzen dira. Eta beraz, idea guzti horietatik potezea aukeratzen. Zein da aproposena leku bateako edo besteako, eta horren inguruan nire guztian pentsatzen hortaz egoten ez. Eta zera duetu zera artista bat? Horrela. Hori da, kirolari bat bezala, zuk egunero entrenatzen baldin badezu eta nire dezu kirol batean ona izan, lan asko egin behar dezu. Baina artista izateko, edo beste edozein ofizio. Mediku nahi badezu izan, medikuntza ikasi behar dezu eta hor landu behar dezu asko. Artista izateko berdin. Baina zein izan jolazten zuen bezala marrazkiekin, eta gero hortaz, urtea pasa, ikasten zuaz, eta gero konturatu gabe, artista daiz. Eskultura asko dituzu? Horrela, hain handiak ez. Hain handia hau da bigarrena bakarrik. Baina bestela eskultura txikiak eta asko. Kuerboak eta pintatzen? Baita ere. Egun batean erakotzeko duzu, Zera artista deno izan? Hori. Baina arte mota edozen gustatzen zain, bakarrikan,
Garekan landu ditut horre biak, baina bidez arte mota guztiak guztoko ditut. Eskerrik asko eta gustatu gure artean. Eskerrik asko zuri, horrelako lanak aurkezteatik eta nik uste etortzen ez, ikustea horrelako lanak. Saiatu horrela.